Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jaun zuekin, Señor, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Jauna, gure pekatuak markaturik eraman gaitzala betiko bizitzara egin dezagun notoiuz. Hoi jaiko, orain handikoak bukatu erraziz, gerokoen hasiera erakusten duzu. Egizuaren asentzio zure zerbitzariaren harima, zuk gidaturik betireko salvamenduan parte izatera iritsi dadila. Zure Señor Jesucristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Daniel profetaren liburutik. Egun horietan ni Daniel negarrez nengoen eta izar aditu nuen jaunaren gandik. Egun horietan jakiko da Mikel Uriekilua, zure semeen zentzaileak. Larrialdi handia izango da, herriek izaten hasi zirenetik berdinik hartukoak. Baina handiakan salbatuko da zure herria. Liburuan ez erratuen guztiak, lurreko hortzetan nolauen asko esnatuko dira, batzuk betiko bizitako, besteak betiko lortzatarako. Hortziaren diztiratuko dute jakintzuek, eta askorik zuzenbidea erakusi ziotenen, izarrak ezala argiekiko beti bizatiz izan. Jauna izena? Cristo,
Zerutik, ez baina izkaitxi eta nahi egiteko, biari nagoenaren nahia baizik. Eta hau da, bi bidari nagoenaren nahia. Eman didanetik, ez dezatala ezer galdu, baizik eta bizu dezatala azken egunean. Hau da, nire egitaren nahia, semea ikusten duenak eta arrega sinisten, izan dezala betiko bizia. Eta nik biztuko dutura azken egunean. Jaunak esana. Ez dira egun asko pasatu, hementxe elkartu ginetik, beste asentxo bati, bere ikusuari azken agurra egitea, eta bere handerra gutuz, eta gau tokatu zaigu berriz ere hemen elkartzea. Beste asentxo bati azken agurra egitea, gure otoitza, zerura nola baino bideratuz, eta aldi berean gure presentziarekin familiari lagun eginez aldetik bezala. Heriotza beti da gogorra, beti da tristea, beti nola bete esan ditzake, beti kolpatzen ditu heriotzak. Badakigu, eta ez dago inor ez dakienik, hilkorra gehala, eta lehen edo beratu dago, denoi aiatuko zaigula azken arnasa emateko garaia. Hala ere, aiatzen delarik, beti egiten zaigu gogorra. Horregatik, Jesusek nola bai ere, min hori, tristezi hori, gogortasun hori, arindu nahi bezala, hiru konsiderazio egiten dizigu. Alde batetik, Jesusek betiereko biziarekin batera jainkoaren errukia nola bai ere azpimarratu egiten digu. Jainkoa errukitzua dela, jainkoa ona dela, jainkoak maite gaituela, jainkoak salbatu nahi gaituela, gure hartzaiona dela, bere hartateko ardia dela, eta gutako bakoitza ezagutzen gaitu, bereizten gaitu, eta salbatu nahi gaitu. Horrekin Jesusek batez ere konfiantza sentiarazten digu heriotzaren aurrean. Nahiz eta heriotza gogorra izan, nahi du ez ezaguna jatorrikoarekiko ikararik edo halako sentimendu bildurrezkorik izan du. Baizik eta nahi kontrakoa. Nahiz eta pena hori sentitu, konfiantza sako baten bidezaguna. Maite gaituen, aita errukitsua denana goazelako, ezagutzen gaituen hartzai onarenana goazelako. Bestaldetik, Jesusek erakusten digu, elkar maitatu beharra daukagula, eta elkarri lagundu beharra diogula momentu guztietan. Eta bereziki momentu zailetan, momentu tristeetan, momentu gogorretan lagundu behar diogu elkarri. Pentsatu behar dugu, Jesusek maitatzeko erakutsi du bidea, batez ere ekintzen bidez ezagutzen dela, adierazten dela. Horregatik, triste dagoenako osoratzen saiatzea, sufritzen ariengatik behartu egotea, askotan ez dugu asmatuko, ez dugu jakiko zer esan, min hori arintzeko, pertsona hori laguntzeko, baina presentzia hutsak ere asko esan nahi du. Orazioak, presentziak, behartutasunak, eskerrana, adiskidetasuna nola bat ere adieraztea. Eta baita ere, Jesusek nahi du gogoaren ezaguna iduntzaren ere agertzen den bezala. Heriotza ez dela bidearen bukaera. Ez dela dena heriotzarekin batera bukatzen. Aldatu egiten dela. Badagoela beste bizi bat geroago. Horregatik, liburu santuetan halako konparazioa argi dezakegu. Heriotza
gertatzen da. Guk egunaren jarduan nekatuta lotan sartzen geran bezala eta biharagonean jeiki moduenean biziaren bukaeran eridutza jartzen zaigu, baino gero piztutzeko, ez dena lokatzeko. Alde batetik, anima daukagu eta gure anima igezorana, baino bestetik ere Jesusen aipatzen digu hildakoen pizturea, karregoan ere esaten duguna. Por eso, la misma palabra cementerio, que viene del griego koimeterio, significa dormitorio. Quiere Jesús que consideremos nuestros muertos no han desaparecido del todo, ha cambiado su forma de vivir. No podemos relacionarnos como nos relacionábamos en este mundo y nos da pena, pero a la vez tampoco es que no podamos tener ningún tipo de relación con ellos. Y eso es lo que quiere Jesús, que tengamos claro. Ver la muerte como ese descanso después de la vida, es el final, digamos, de los sufrimientos y los dolores que tenemos en este mundo, que siempre nos causa una pena grande por la separación, pero quiere Jesús que no perdamos esa esperanza, esa confianza, esa fe en la vida del más allá. Es algo muy importante y que nos da esa perspectiva en medio del dolor, en medio de la tristeza. Gaurkoan, asentxo gure zenidea, jaikoaren eskuetan uzten dugu. Bihotzetik eskatzen dugu eman ezerula betireko asena. Bere munduetako nekeak, lanak, sufrimenduak buka daitezela. Sentidezela erabateko zoriontasuna. Eta handik, zerutik, gure alde egiten segidezala. Euska dezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, harenarekin elkartuz. Hartuz dut jauna, hila zeruan, Ertiko bizi lekuan, eriozonek aideta lagun, asko ditu jota mindu, baina jaunaren agintzak beza, inori gozatari du. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zerurren erregina, Alleluia, Alleluia. Itzul zaigu Jesus jauna, Alleluia. Begira jauna begionez, gure eskaintza honi, arezazu asentxio guzure zerbitzaria, zerutua izan zure seniarekin. Bat egiten bai deituak, ere maitasun misterio handian, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin. Ora bihotza, eskerrak jangoiko gure jaunari,
bitartez. Bera denen alde hil da, gu guztiok betiko gilez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu, santu, santua, dira guztien, jainko dauna, zerurra, etetik dauzka, zure izbira. Santu zera bai jauna eta santotasun guztia hori. Egizaztua da santu hori edo hobetzko espiritu ixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasle eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok urtatik, hau nire gorputza datar, zuentzat emango dena. Eragilean afalduan kalizatik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztiok urtatik, hau nire ogolaren kaliza datar, itun berri eta betiko garen ogola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire hori garen. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, bizkiaren ogia eta sabatunaren kaliza eskaintzen dizkizu zuri eskerrak emanez. Handarean zure serbitzari hartu dituzulako, eta apalki eskatzen ditugu Kristu gorputza eta gola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gentzala. Esango goan jauna, mundu guztian zabaturik dagoen zure eliza. Eranmazu maitasun osora, Leon Amalabugarrena, kuraita santu berria. Eman juzun zure bihotzona, torre ontasun hortan, eman dezagula bide berri bat, gaurko egun montako eliza diarrezkoa dena mundu hontan. Izango goan jauna, mundu hontatik zure gana, eraman duzu gure zenidea. Asensio, heriotan zurekin bat eginik piztueran ere, berarekin izan dadila. Errukizak izkugu guztiok betko bizia egitze dezagun, eta izatu bizietan, zure adiskide izan diren santuekin batean, haiekin batean gure zaitugu, Jesukristo zure zenearen bitartez. Horren bitartez, honekin eta honetan, zure eta jakoikoa guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe gaitza guztia, izaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutxiari jarraituz, bildur gabe
emaiguzu bakea gure egunotan. Zure rukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den ez aigaudela. Zure gogoaren bezala, baina zure bizari bakea, eman batasun, errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Baina zure bakea. Handoiko dutxa, zuk zen duzu, mundu horregatuan, errukin jauna. Handoiko dutxa, zuk zen duzu, mundu horregatuan, errukin jauna. Handoiko dutxa, zuk zen duzu, mundu horregatuan, Hona hemen jangoiko dutxa munduko bekatuak entziko. Zorion txuak jaunaren dituak. Eskerrik asko gaur etorri guztioi zentzu gure seminari azken egurra egitera, jangoikoari bere animaren alde erregutzera eta gertukoei zuen presentziarekin laguntzera. Muchas gracias a la familia de la parroquia, a todos los que habéis acudido hoy aquí a despedir a nuestro hermano Asensio, a rezar a Dios por el eterno descanso de su alma y a acompañar el dolor a sus más cercanos. Ahora dizuet bihar, Asensio izango da, eta izan kulturalen bezala Salvatore Ermiken izango da itxaso. Horreko da prozesioa 10:30 itxasoko luzetik eta gero Ermiken ariatzea 11 aldera edo izango da izan. Eta orain, batetik azken erreskursoa egin izan. Gure
izan beri, zeure izena, etorri zure erreinoa, egiteke zure bekea zeruan bezala horrean ere, emaitu gaur egunotako bidea, barkatu gure zorrak, guk ere gure zornei barkatzen direko ezkero, da ez gure talde eman, baina atera gaitzen zuzetik. Egizu jauna, soluzio zure zerbitzaria, sarradia, argi eta bakeren bizilekura. Beran alde ospatu nahi dugu bazko sakramentua, Jesu Kristo gure jaunen bitartez, jauzuekin eta bere ikazatera jainko guztiarenak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean